Gaur tramiteak online sakondu nahi dugun elementuan izango litzateke tramiteak online egiteko aukera horretan hori oso importantea bai da. Egun hauetan zuen etxetan edo guztion etxeetan holako dokumento bat edo folleto bat jasotzen ari gara edo jasoko dugu eta hemen hainbat informazio orain komentatuko dugun hainbat informazioa zabalduko da. Azkenean egunetik egunea teknologi berriekin eta tokatzen zaigu eta bizi modua daukagun eran bat tokatzen zaigu guri ere erreztasunak ematea. Momentu honetan beste aukera batzuk izango ditugu, baina egin daitezkenak izan daitezke bai ziurtagiriak, gainera oinarri juridikoa izango dutenak edo onargarriak izango direnak edo zein estamendu edo erakunde publikoan, baita ere hainbat espediente internetez etxetik jarraitzeko aukera izango dugu, nola dauden, baita ere eskaera guztiak etxetik egiteko aukera izango dugu. Edo zein ezingo dala sartu edo zein eratara gure sisteman. Berma bat behar dugu bai guk, udaletxe bezala, edo zein herritarrek beharko dute berma hori. Alegia, ni ezin naitekela sartu zuen datuetan edo zuen olako informazio baten bila. Kontuatu zaitezte zein garrantzia duen berma juridiko eta babes datuak eta guzti horrek ze garrantzia daukan, ez? Gu pasahitza bat lortzea. Alegia, udaletxearekin harremanetan jarri eta pasahitza bat lortu. Horrez esan nahi du, nik nire pasahitzarekin sar naitekela nire edo nerekin zerikusiak duten informazio espediente tramiteetara udaletxerekin mantendu behar deten harreman horretara. Identifikazio sistemak hiru horrikoan dauzketzuen bezala izan ditzake. Txartel elektronikoa, komentatu bezala, hauek ematen ditu izenpek edo DNI elektronikoaren kasuan, Fabrika Nazional de Moneda ekinpek edo, izan berute txip dunak. Txipa daukatenak eta hor dagoenak, nolatiko zertifikatu bat edo izenpek edo Fabrika Nazional de Moneda ekinpek garantizatzen du horren atzetik dagoen persona eta pinak eta entregatu dizkiola norrori, ez da? Titular horri. Eta orain gutxi jarri dugu bigarren sistema bat, komentatu bezala, pasaitza eta usuario eta kontrasaina edo, erabiltzaile eta pasaitza gakoekin. Eta horiek zuzenean udaletxeak gestionatzen ditu, baina horre ere berme hori izate aldera exigitzen dena da gutxinez behin behintzat funtzionario edo langile baten aurrean agertu behar duela persona hori. Edo eskaera egiterakoan bertan egiten duelako eta erakutsi behar da bere nortasun agiriren bat eta eskaera egiten du eta hor adierazten du helbide bat. Eta kasu hortan, behin agertu denez eskaera egitea, berak adierazitako helbide hortara bidaltzen zaio korreo zertifikatuz. Eta tramitazioari dagokionez, sortu dugu horri bat, hobeto xo ikuste aldera, nun hemengo gure egitura funtzionala eta administratiboari gehiegi erreparatu gabe, gehiago jarri gabe pixka bat herritarraren azalean, ez da? Jendeak ez daki, ez dut zertan jakin behar, ez daki zer espediente o zer eskabide egiten dan edo iregintzan edo udaltzain goen edo. Ez horren beste, baizik eta espedienteak edo tramitazioak, igual herritarrari espediente hitzak ere ematen dio zapiskan bat, baina bueno, tramitazioiek sailkatu ditugu familiaka, nola baita esatiko. Batetik, tramiten katalogo bat osatu du, eta horre ongoli dateke, ba, egiaztagiriak eta dokumentuak, alde batetik, gero, baimenak eskatzea, baimenak ere mota guztitakoak eta sartuko geha batean edo beste, ikusiko dugu, gero eskaerak egon daitezke, laguntza ekonomikoen inguruan egon daitezkenak, ordainketarekin zerikusia dutenak, ordainagiriak, tasak, zergak eta bar, datuen konsulta bat ere badago, udaletxeak dauzkan nire datuen konsulta bat ere ailatu niteke, muta direla eta bar, gero ikusiko ditugu horiek, kexak eta iradukizunak hor lehen ere bagenukan leio bat irikia, hemen integratu dugu. Eta gero daukagu leio bat orokorra, eta nik uste denetarako balio duna, izango litzatekeela registro orokor bat ere. Eta registro orokorra esaten dugu, udaletxeko erregistroa gaur egun identifikazio sistema bat erabilita, edozein dokumento, edozein eskabide, edozein agiri, sartu lezake herritar batek Tolosako udaletxean. Eta honek bueltan, entregatzen dio, agiri bat, esaten duna, zu gaur egun ezalako ordutan erregistratu dezu, alako dokumentazioa eta erregistro zenbakia da hau.
Eta sistema guztia lotzen da beste aplikazio batekin, URI zeren plataformaren azpian dagoena, eta da espediente gestio bat. Orduan, lehen jokine komentatu du bide bat, ez da nola zehatu duen, espresatu duen bera, baina irudikatu intzatu hori da, eta momentuz nik esango nuke, hau dala, ate bat, atea irikita dago, edo zer gauza sartu liteke, eta bide baten goaz, nun aurrerantzean ez da izango bakarrik edozin eskaera hor sartzea, baizik eta herritarrak berak, zuzenean, irekiko du espediente edo tramite bat konkretua irekiko du. Horrekin esan nahi dut, berak sartzen dituen datuak automatikoki joango direla udalaren kudeaketa sistemara eta hemengo langileak edo funtzionariak edo ez ditu datu berri sartu beharko, baizik eta ja aktibatuko da sistema ja espediente edo tramite hori ja alta emanda.